Jaun-andreok, gaur Josean Goikotxearen konzertu honen aurkezpena egitea tokatu zait. Bere laguna naiz eta gainera berarekin harremana izan dut azken denbora hauetan. Jarraitu dut pixkat bere lana eta nola egiten duen lan, eta adiskidetasun bat sortu dat orduan, gaur niri dagokit sarrera bat egitea, eta sarrerak iruzkinak komentarioak eta nola egiten diren 10.000 modutara, buelta asko ematen aritu naiz, eta azkenean pentsatu dut, neronen kabuzta, neronen kasa, eta neren modura egitea aurkezpena. Ez da luzea izango. Euskera zingo dut, eta gero gaztelaniaz. Ez ditu gauza berdinak esango. Koldo Mitxelenak esaten zuen bezala, gauza berdina bizkuntzatan esaten denean bat sobra dago. Beraz, hasiko naiz. Musika, nire iritziz, hotsak dira, hotsak, soinuak. Eta hotsak unkiezinak dira. Musikaren forma eta edukia aldi berean, une berean gauzatzen dira, eta berehala desegiten eta ezabatzen. Ez dago beste arte eta sormen prozeduretan bezala, zertaz ari zintezken erreferente zehatzik. Musika, hots organizatuen arkitektura, bere baitatik sortzen da eta bere baitan itzaltzen da. Ezin daiteke ikusi, ikutu, begiratu. Ezin daiteke musika bera baino haratago legoken ezertaz ia ezer esan. Hala ere, musikak badu unkipenaren eta apelazioaren misterio hori. Matematikarekin zerikusia izanik, aldi berean arterik metafisikoena baita. Aldiz, espiritualena ere. Gure barne izatearen taxonomia guziak aipatzen eta xurgatzen dituena. Musikak bakarrik jartzen gaitu gure barnetasunaren azken mugetan, arima ikutzen digunean, komozionatzen gaituenean, oroitzapenen emozio guziak haragi bizitan jartzen dizkigunean. Agian norbaitek esango dit musikak badituela hala ere paisaia, atmosfera, kultura bereziekiko harreman zehatz eta esplizituak. Egin izan direla musika programatikoak, aberkoiak, arrazialak, erlijiosoak, generoetako musika bisualizagarriak eta hori dena egila da. Baina horrek musikaren bilakaera sozial eta kulturalekin zerikusi gehiago du musika beraren sakoneko egiturarekin baino. Orain, egia da musikak edan izan duela atmosfera fisikoetatik. Eta adibide bat litzateke, Vivaldi. Vivaldiren kontzertuetako bigarren mugimenduetan, adagioetan, beti Veneziako kanaletako lambro, gelditasun eta melankolia guziak daude. Edo 19. Mendeko errusiar musika etno-nazionalistan lurraren eta jendearen erritmo hots eta koloreak daude, eta modu horrek Stravinsky arte irauten du gutxienez. Baina bestetik hor dauzkagu Bachen sonatak, hain zehatzak, hain biluztuak, ia metafisika hutsa direnak. Eta musika hori intelektualagoa da askoz ere emozionala baino. Beraz, musikak ia guzia aipa dezake, baina era berean mimesis parekagarrietatik urrun dago. Hala ere eta gure eguneroko erabilpen didaktikoetarako, musika sailkatu egiten dugu, ez bakarrik generoka. Kamera musika, musika sinfonikoa, opera, musika korala, polifonia erlijiosoa, baizik ezaugarri kultur historikoei begiratuz herrien bilakaeraren barruan ere. Horrela, definituko genituzke esparru desberdinetako musikak. Musika klasikoa, batez ere Europarra izan dena, guk ezagutzen dugun moduan.
kontzertu musika garaikidea, abanguardiak eman dituen musika atonalak, dodekafonikoak eta esperimentalak batetik, baina eta horien ondoan jazz, music hall eta kabaret musikak, musika herrikoiak, musika folklorikoak eta azken hamarkadetan kantautoreak, roka eta beste hainbat asmakizun. Orduan eta gaurko kontzertura etorriz, galdera genuke ea zer musika mueta aukeratu dituen Josean Goikotxeak bere diskoa osatzeko. Eta erantzuna izango litzateke musika, genero eta estilo desberdinetatik elikatu dela. Esku programan irakur dezakezuenez. Eta gaur hemen kontzertuan eskainiko dizuen programa nahiko eklektikoa da, eta nahiko zabala da bere musika erreferenteetan. Norbaite galdetuko balu ia hori planteamendu estetiko batean zilegi den, nik baietz erantzungo nioke. Goikotxeak bere ikasbidean eta ibilbide artistikoan ezagutu eta barneratu dituen musika atalak ekarri dizkigu gaur. Bere barnea mugitu dutenak, bere sensibilitatea hazi eta ezi dutenak. Erreferentzia formalak, sentimentalak eta estetikoak. Eta horrekin, aniztasun bat aldarrikatu eta praktikatu du bere baitan dagoenaren eta bere musikalan hain desberdinetan landu duenaren arabera. Gaztelaniara pasa baino lehen kontatuko dizuet Josean Goikotxearekin nik zuzeneko kontzertu batean izan nuen esperientzia, eta bere ekletizismoa pixkat islatu dezakeen zea bada, adibide bat edo argibide bat. Bada urte mordua, izango dira 12 bat urte, Hernanin Josean Goikotxeak beste musikari batekin jo zuen kontzertu bat benetan harrigarria. Beste bi tokietan edo eman zuen, eta ez zioten gehiago inundik eskatu, eta angel ditu zen baino. Eta zan, Fritz Lang, Alemaniar, gero Ameriketa juntzan, zine direktore famatuaren, pelikula famatuenetako bat, Metropolis, hau da pelikula hotxik gabekoa, muda, deitzen diren horitakoa, mutua, hotxik gabekoa, eta ia 2 orduz, 2 orduko pelikula baita, Josean Goikotxeak eta beste musiko batek honek konposatuta hotxa musikala jarri zioten, jarri zion Goikotxeak konposatu zuen eta pelikula ikuste genuen arabera, mutua, beraiek garai batean egiten zan bezala pelikulari banda edo hotxa jarri zioten. Eta ni harrituta egatu nintzen zeatik, pelikula benetan espresionista da, gogorra da, eta komplikatua zen, arren pareko musiko bat asmatzea eta Goikotxeak asmatu egin zuen. Baina Goikotxea aritu izan da baita ere, beste oso musika klase eta estilo desberdinetan, musika herrikoietan, folklorean, kantautorekin, eta baina repertorio klasikoare jotzen du gaur entzungo zuten bezala.